Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloa Euskal Herria irratian. Sokatira. Sokatira kirola, geure bazter hauetan ez ezik hemendik urruti ere egiten dena, baina gainera oso aspalditik ezagutzen dira sokatiraren inguruko albisteak edo baimentzata aztarnak oso antzinatik. Sokatirak, hau ere jakiteko modukoa da, indar neurketa honek balio simbolikoa izan du noizbait ala irudi du. Grezia klasikoko olimpiadetan aritzen altziren sokatiran da. Olimpiar joku modernoetan arrakastatik etorri zitzaion gainbera ere sokatirari, nola izan zen. Mikel Lasarte herri kiroletan aritua eta aditua da. Eta arekin solas eginez, sokatira herri kiroloni begirada eman diogu, begirada etnografikoa. Hala eginen dugu geure kultur arloan hemen Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntzarekin batera, kulturgintzan Eusko ikaskuntza asmoz eta jakitez, jakintzari zabalkundea emanez hemen Euskal Herria irratian. Ez da gauza askorik behar sokatiran aritzeko, soka eta indarra neurtzeko gogoa. Sokaren alde batean gizakumeren baten eskuta besoak, beste muturrean euskalo zer den ikusi izan baititugu sokari tiraka kamioi handiak garraiatzen, baina nor gehiagoka gehien bat jendeen artean egiten da. Ez da inorare kontu berria, sokatirarena asmazio zarra da, oso antzinakoa da sokatira. Badaude aztarnak, adibidez, badakigu Birmanian eta eskimalek eta erabiltzen zutela eguraldiaren iragarpenak egiteko. Bi talde jartzen zituzten, elkarren aurka sokari tiraka, talde bakoitzak eguraldi ona edo euria simbolizatzen zuen, nolabait esateko, eta irabazlearen arabera egiten zituzten eguraldiaren iragarpenak. Gero, lehenengo aztarnak Egipton topatu dituzte, Sakaran hain justu ere, han dauden piramideetan, hor Mererukaren hilobian, Mereruka bisir bat zen, estatu mailan kargu handia zuena, goi mailako kargua zuena, eta bertan agertzen dira sokatiraren lehenengo irudiak. Bi talde ikusten ditugu, elkarren aurka sokatira praktikatzen. Izan ere, norgehiagoka bat, indar neurketa bat, eta elementala, ez da, esan diteke, indarka iden baten, da besten artean, materialik simplena hoxe izan diteke. Taldeen pisua neurtu egiten da, soka bat behar da, eta besterik gabe sokari tiratu, eta talde batek bestea, ekarri behar du beregana arrastan. Izaten da, izan ere, gurpilarena, eta beti esaten da, baina soka ere, tresna gisa, zeinen zarra denez, nik uste dut gizakume denetik hortxe eukidula. Soka aspaldikoa da. Euskal Herriaren kasuan badirudi zeltek sortu zutela, edo ekarri zutela duela milaka urte. Beti ere, zeltek sortu zituzten sokak espartuaren bitartez egiteko eta teknikak. Eta gero euskerazko, erderazko suka espresio zeltiarretik heldu dira soka eta horrelako espresioak, euskeraz eta erderaz. Beraz horixe, eta indarren neurketa, gero horrein mande itxosun, referentzia horien ondotik, gerora, ez dakit, hau olimpiar jokuetan, Grezia klasikoan eta laizterketa jaurtiketa nik ez daite baute zen sokatiraren arrastore badagor? Kristo aurretik 500 urte direla, badaude aztarnak Grezian, non ikusten den sokatira kirol moduan, eta baita ere erabiltzen zen beste kiroletarako prestaketa gisa, bitara, kirol moduan eta bestetik prestakuntza moduan ere aritzeko.
Ja. Bueno, eta hori Grezia klasikoan, gero saltoa egin beharko litzake joku modernotara. Bai. Ez dakit tartean espaldin badago, beste referentzirik Bai, tartean daude, 1000. Urtean, Kristondorengo 1000. Urtean, Europako iparraldean, Eskandinavian, Alemanian, eta badaude aztarnak, sokatirarenak, eta aztarna asko daude gainera. Irudietan edo... Bai, irudietan, grafikoetan, idatzizko aztarnak ere badaude, grafit espiel deitzen zen, eta esan nahi du indarraren jokoa bezala ezagutzen zen. Eta Europan zehar, historian zehar, sokatira garrantzia handia izan du kirol moduan. Bere konzepzioan kirol simplea denez oso zabaldua dago bai Europan eta munduko herrialde gehienetan. Ameriketako hegoaldean ezik. Bestela iparraldeko Ameriketan, Asian, Afrikan, Txinan, mundu osoan zehar zabaluta dagoen kirola dugu. Eta kirol moduan, ez hasieran esan duzun, ez dakit balio metaforiko edo eta ez dakit zerren bai, hasiera batean balore mistikoei, ehortze ritualei eta lotuta zegoen, baina pixkanaka mistikotasun hori galtzen joan zen eta ja kirol bihurtu zen. Personen aurka, zen hori beste bada ere, soken bitartez eta ez dakitalako pixuak garraiatu, hori ere ondik ere ikusten ditugu, batzuk sekulako kamioi puskekin eta hori ere ez da. Bueno, bai, hemen taldeak taldeen aurka topatzen ditugu. Naiz eta badauden beste variante batzuk, adibidez sokari gabe ere, personen aurka tiratuz eta makil bat erabiliz, personen aurka tiratuz, badaude variante batzuk, baina munduan zehar kasu gehienetan talde bat beste talde baten aurka topatzen dugu. Eta soka erabiliz. Eta hemen datorre beste aldera, formulatu behar dugun galdera. Horren aspalditik heldu den kirola horren gauza elementala izanik. Eta berriz, oain, ez dakit, deporte homologatuetan esan nahi dut, edo hor mundu txapelketa, edo olimpiadetan, eta hor ikuste ditugu jendia jauzika, laisterka, edo eta jaurtika, eta beste 1000 modalidade, eta sokatira ez dugu ikusten hor, zetik? Bai, kontua da, 1900 eta 1900 eta 20. Urte bitartean kirol olimpikoa izan zen, hor 5 bat olimpiadetan edo hor egon zen sokatiraren lehiaketa, parte hartzale asko egon zen, Bretaña handia nagusitzen zen, Erresuma Batua nagusitzen zen gainera, eta kontua da orduan ere bazirela krisialdiak eta kirolarien kopurua jeisteko joku olimpikoetatik kendu atera egin zuten sokatira. Eta geroztik horrek mundu mailan sokatiraren beherakada ekarri zuen, naiz eta geroztik ere kirol bezala jarraitzen duen eta mundu mailan oso araututa dagoen nazioarteko federazioaren bitartez. TUIF edo deitzen den nazioarteko federazioaren bitartez. Olimpiatan ez baina txapelketa bai egiten dira, nazioartekoak eta... Bai, 2 urtez behin antolatzen da munduko txapelketa eta hurrengo urtean berriz Europako txapelketa antolatzen da. Duela gutxi gainera Italian egon dira, bai Nafarroatik joan zaizkigu sakanako nesken taldea, Amaiurko mutilak ere horri izan du dira eta Bizkaitarrak bi domina atera dituzte pisu txikietan, duela gutxi Italian jokatutako mundialean. Beraz, oraindik ere geure artean bada, ez da igual izan dira oin dela urte aspaldi mugimendu gehiago, igual sokatiren inguruan, baina oin batzu. Bai, duela urte batzuk, 80. inguru horretan herrikirolak zabalkunde handi bat izan duzuen, orain dauden talde baino gehiago zeuden orduan, kontua da, pixkanaka taldeak gutxitu egin direla eta beste alde batetik gehiago profesionalizatu direla. Baina, hemen bai Nafarroan, bai Euskal Herrian betidanik tradizio handia egonda sokatiran aritzeko eta oso maila honeko taldeak izan ditugu beti gainera. Gertatzen da, orain egiten diren probetan, hor herrikiroletan esan nahi dute, kombina da edo herri-zarri biltzen diren proboietan eta laistarria, sakua bai, edo eta lastua gora, lastua bera, eta izkora, eta alakoak,
Baina sokatira ez da hor, zer da problema. Ez da ikusgarritasunaren aldetik igual. Bueno, hor bi modalidade daude, bata goma gainean egiten dena, pixka bat azkarrago jokatzen da, eta bestea lur gainekoan tiraldiak eta oso luzeak izaten dira. 10 minutu, 15, 20, 25 minutukoak ere izan daitezke. Eta hori pixka bat ikusgarritasunaren kontrakoa ez dute esango, baina ez du asko laguntzen. Eta goma gainearen kasuan tiraldiak azkarragoak izaten dira, baina 4-5 minutu eta tiraldi joko bakoitzean 2 tiraldi daudela esan behar. Eta taldeak alde aldatzen dira eta berriro tiraldia egiten dute. Zenbateko talde eta nola da hori? Bai, oinarrian sokatira taldeak 8 kirolariz osatzen dira eta pisu jakin batzuetan sartu behar dute. Mutilen kasuan, ohiko pisuak, ohiko pisu arruntena 600 eta 400koa da. Gero daude 600 kiloko maila eta 680koa ere bai, baina pisu astun hori azken urte hauetan ez da asko egiten. Mutila handiak eskatzen bai ditu. Eta nola egin liteke hau, maldezagun, talde txikiagoekin, edo iruren aurka, edo hola, ez da, edo denbora mugatuarekin, edo tiraldiak horren beste, eta... Proba batzuk egin dira lau bider lau edo deitzen direnak, taldeak 8 lagunez osatu beharrean, 4 lagunez osatzen dira. Horrela, jende gutxiago behar da, sokan aritzeko, tiraldiak ere pixka bat azkarrago egiten dira, eta, kirolak ikusgarritasunean irabazi egiten du. Baina hala ere, berriro ere jarraitu beharra dago bai pentsatzen eta innovatzen pixka bat ikusgarritasun hori edo irabazteko. Bestetik hor sokan aritzen den jendea oso fidela da, afizioa handia du eta kirola betidanik egin den bezala gustatzen zaio eta hortxe dago kontua. Kirola jarraitzen du eta... Galdera kirola oso zuntzua den, esan edute, ze indarta teknika, beti indarra ongi aplikatua, eozein modalitatean behar izaten dena da noski, baina geho beste kontua da ere ez ote duen gaitzik sortzen, gaitza edo lesio edo beste esku hutsez, horrek ez du esku larruen babesik. Hasteko prestakuntza handia eskatzen du arlo fisikoan eta teknikoan. Urte osoan zehar kirola egin behar da, eta gero temporadak 6-8 hilabete irauten ditu gehienez. Normalean neguko kirola da. Eta esan bezala prestakuntza fisiko ona behar da, eta gero teknikoan ere asko sakondu behar da. Eta tiraldian benetan gogorrak izaten dira, iraupen handia behar da, eskuak ere iraun behar dute, eta nahiko kirol neketsua da, eta gero pisuan eta sartzeko janaria ere zaindu egin behar izaten da asko, eta askotan kirolariek nahiko goze pasatzen dute kilo hoietan eta sartu alizateko. Zen ere pisu libreko kontuiek eta amaitu dira. 80. hamarkadan eta burutzen ziren Euskal Herrian pisu libreko frogak, baina ez da erraza mutil puskak eta komenigarri ez dakit. Claro, eta gaur egun txapelketak eta pisu jakinetan jokatzen dira, eta euskaldunak normalean pisu tikietan maila handiagoa ematen dute. Oraingoan ere Bizkaiko Abadiño taldeak nik uste 600 eta 640 kiloko mailan atera dituela txapelak, urrezko dominak. Sakanako neskek brontzezko txapela bat eskuratu berria dute. Gogoan dugu hori bestea, sokatiran irabazi mundu txapelketak, baina gero rezepzio ofizialik batzen ezen hemen diputazioa ateak ez dira nola nahi zabaldu. Nahiko komplikatua da. Orain gauza pixka bat hobeki dago, eta Euskal Herriak badu nazioarte mailako txapelketetan parte hartzeko aukera talde mailan.
eta nazioarte mailan ez da aritzen. Lehen derrigortu egiten zituzten euskaldunak bi mailetan aritzea, bai taldeka eta bai nazioka. Eta denetari gertatu izan da, askotan derrigorrez ari behar eta gogo txarretik ari eta tiraldiak propio galdu, beste batzuetan nazio maila bezala irabazi, gero podiumera igo eta handi jetxi Espainiako himnoak eta jartzen zituztenean, eta polemikari lotuta egonda, batez ere euskaldunok ez dugulako momentuz biderik Euskal Herria bezala lehiatzeko. Sokatira mintzakai eta geu hau belarretik ari gara Mikel Lasarterekin, baina hemen bada argitalpen bat. Ez guztiz berria, ez da, zenbat denbora den hau atera zen duten. Hau 2007an atera genuen. Eta, argitalpen honetan, historiari lotutako zenbait kontu topatu daitezke, sokatiraren lehenengo aztarnak, historian zehar nolakoa izan den bere garapena, eta, gero beste zenbait datu sokatiraren teknikari, araudiari eta lotuta daudenak. Nahiko kirol konplejua da, mundu mailan oso ongi araututa dago, eta epaileentzat eta nahiko lan ematen duen kirola dugu. Hortxe euskeraz eta gazteleraz, irudi zongi hornituta, interesadunak non topatuko du. Topatzeko Nafarroako Herri Kirol Federaziora jo dezake, bai telefonoz edo bai internetez. Orain egun gutxi barru federazioak web orrialde berria izanen du eta hortik ere egin daitezke gestioak argitalpena eskuratu ahal izateko. Sokatira, kirola, herri kirola, baina kirolo honek dituen bere isgarriak, indar neurketa, antzinatik heldu den jolasa, gure bazterrotatik aparte ere, praktikatu izan dena eta oraindik ere hala dena. Mikel Lasarte izan dugu solaskide eta hurrengo batean herri kiroletako beste modalidaderen bat hartuta tiraka edo harren inguruan jiraka hasiko gara. Hemen Euskal Herria Irratian, eusko ikaskuntzarekin batera kultur arloan. Eusko ikaskuntza, jakitez.